gaurkoan bildu egin gara, Euskal Herriko hegoaldeko lau hiriburuetan bezala, 35/02 epaiaren edukia zabatzeko. Hain zuzen, bakizue epai bat izan du dena, Auzitegi Nazionalak eman duena, erabat jite politikoa daukana, eta gainera zigortu egiten duena espetxera 20 lagun, euren bizitza proiektuak erabat apurtuta, eta hori gutxi balitz dekretatu egin du 111 herrikoren inkautazioa. Hau da, azpimarratu nahi dugu, 36ko gerratetik mugimendu politiko bati egiten zaion inkautaziorik handiena, eta hori guztiz salatzekoa dela iruditzen zaigu. Guk balorazio politikoari dagokionean esango genuke Audientzia Nazionalak emandako epai honek erakutsi egiten duela, nabarmen uzten duela erabat estatuaren ahultasuna, beste modu batez esanda argi uzten du estatuak batalla politikoa galdu egin duela erabat. Eta modu hori bilatu egin du, jendea espetxetara zigortzea, militante independentistak zigortzea, bere porrote politiko hori izkutatzeko. Hemen Euskal Herrian badago herri gehiengo bat erabateko erabakimena daukana, bake prozesua azkeneko muturreraino eramateko, euskal presoak etxera ekartzeko, biktimei dagokien arreta eta aitortza emateko, desarmea eta desmilitarizazioa bilatzen duena, eta azken finean nahi duena euskal herritar guztiok demokratikoki eta libreki geure etorkizuna erabaki ahal izatea. Horregatik diogu, estatuak batalla politikoa galdu duela. Nahi dituen militante independentista guztiak atxilotu eta espetxeratuta ere, eta horrek guri izugarrizko lasaitasun politikoa ematen digu, herri honen etorkizun politikoa eta askatasunerako aukera horiek ongi bideratuta daudelako. Ezker Abertzaleak horretan sinisten du, eta Ezker Abertzaleak beraz baloratzen du orain dela 4 urte hasitako apostu politikoak bide honetik jarraitzen duela, bere fruituak hasia dela ematen dagoeneko, eta horrekin batera guk gure erabakimena azaldu nahi dugu, hain zuzen bide politiko horri eusteko, eta esaten duen bezala bakea eta normalizazio politikoa ahalik eta laisterren herri honetara ekartzen.